Gernikako estatutua duela 40 urte adostu, onartu eta berrestu zen. Akordio honi esker, Euskadik bere gain hartu zituen zegozkion hainbat eskumen. Osasuna, hezkuntza, ekonomia, ertzaintza edota kultura. Auzolanean, 40 urtez, Euskadiren erakundetzea sustatu dugu eta aurrera egin dugu autogobernuaren bidean. Nor garen eta nola bizi nahi dugun erabakitzeko aukera ematen digu, eta etorkizunerako egin beharrak gogorarazten dizkigu. Gure etorkizunerako ezinbesteko giltza da gure autogobernua. Bidea egin dugu, baina 40 urteren ondoren, oraindik herri bezala dagozkigun eskumen guztiak ez ditugu lortu. Gure nahia eta helburua da autogobernua eguneratzea eta zabaltzen jarraitzea. Autogobernua ongizatea da, gure izena eta izana munduan indartzen duena. Bidean aurrera jarraitu behar dugu, baina Gernikako estatutuak 40 urte bete dituenean, benetan ohartzen algara, lortu dugun guztiaz. Arin, presaka, azkar, bizkor bizigara. Bizirik dagoen herria gara. Gure bihotz taupadak arindoaz. Baina ez diegu inguratzen gaituenari erreparatzen. Ez dugu sentitzeko tarterik hartzen. Arnaz estuka gabitz. Eta une batez, tarte hartuko bagenu. Hemen eta orain. Lasai, arnasa hartu. Arnasa hartu. Nabaritzen alduzu ongizatea. Bai, hori da. Zure taupada nirea da. Eta nirea Guztiona. Hau da, elkarrekin egin dugun bidea. Bidea. Orain Aintzat hartu. partekatu, gozatu, eta bizi. Bizi. 40 taupada Herri bat. Zientziaren eta hezkuntzaren uine garamatza, jakintza eta ezagutzaren goze. Euskaldunen hasia eskuzabaltasunez mundura zabalduz. Gure bizitzaren laurdena eskolan ematen dugu. Beraz, hezkuntza sistema da herri batentzat eta nazio batentzat hiritar berrien belaunaldiak sortzeko labea. Gernikako estatutuari esker gure hezkuntza sistema propioa jorratzeko aukera izan genuen. Guztia saltzen da, dena saltzen da. Ei, baina esan zuenez aurreko lan ere puntuagarria izango da. Bai, baina azterketaneko 80 da. Benga, guazen. Gernikako estatutuari esker gure hezkuntza sistema jorratzeko aukera izan genuen eta hor gure unibertsitatea sortzeko. Gure unibertsitateen gaur egungo ekosistema aberatza. Ni 79an duela 40 urte Leioan ikasle izateko aukera izan nuen, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta hor izan zen euskeraz irakasten zeneko lehenengo urtea. Ordutik ona, 40 urtez, urtero milaka eta milaka euskaldun
trebatu dira bai unibertsitate publikoan eta baita ere gure ekosistema osotzen duten beste unibertsitate pribatuetan. 80 minutu izango dituzue, nik esaten dudan momentutik hasita. Mahai gainean, karneta besterik ez, eta ez diezaiola inor buelta eman azterketari, nik esan arte. Ongi da, hemendik aurrera, denok isilik. 3, 2, 1, hasi. Euskal Herrian gure hezkuntza eta unibertsitate sistema Europako liderra izateko aukera dugu, baldintzak ditugu. Eta ez gara konturatzen hezkuntza sistema modu egokian berregokitzeko guztiz beharrezkoa dela etorkizunera begiratzea. Pentsatzea gaur egun 5-4 urtekin ume horiek eskolara sartzen direnean hemendik 20 urtetara zer nolako beharrak izango dituzten. Ez da galdera erreza, ze guztioi oso zaila egiten zaigu gure etorkizuna, gure herriaren etorkizuna hemendik eta 20 urtetara aurre ikustea. Opa! Ei, zuek ere bai? Bai! Txoka! Haupa, hi! Onte honi. Bai, ostras, eske... Nuestra sanidad pública es un logro colectivo de la sociedad vasca. Está claro que la salud es lo más importante de nuestra vida, ¿no? Si no disponemos de una buena salud, no podemos disfrutar de la vida, ¿no? Por eso es importante tener confianza en el sistema de salud público que tenemos en estos momentos. Bai, ados, bai. Ez, orantxe bertan, bai, berehala. Bai, mila esker. Bai, agur. Nor zen ama? Udane, entzun baitia. Zu lasai, bale? Ama? Hospitaleti deitu dute. Berehala joan behar dugu. Prestatu? Ta guazen, venga! Hospitalera mesedez, azkar. Hemos sido modelos en diferentes comunidades autónomas e incluso a nivel internacional, tanto en Europa como en Iberoamérica, ¿no? Uno de ellos es en nuestro programa de donación y trasplante. Digo nuestro programa porque es el programa de todos, ¿eh? La donación y el trasplante surgen de la sociedad y benefician a la propia sociedad. Hemos conseguido una media de 50 donantes por millón de población, cifra que está muy por encima de cualquier país europeo y de cualquier país del mundo. Pero hay que ser muy prudentes y seguir trabajando en la misma línea porque mientras haya listas de espera, tenemos que seguir intentando mejorar.
Un proceso de donación-trasplante puede llegar a durar entre 24 y 36 horas. Por poner un ejemplo, pues puede ser que el donante esté en el hospital de Donosti, se realice ahí el proceso de obtención de los órganos y mientras tanto en Cruces, prácticamente simultáneamente, se está avisando a los receptores a los que se les va a trasplantar. Entonces tenemos que actuar un poco contrarreloj y simultanear en muchos momentos las actividades del proceso de donación con la actividad del proceso de trasplante. Udane Fernández, por favor. Bai. Bueno, hola. Udane, tengo buenas noticias. Las pruebas inmunológicas dan que el órgano es compatible y te podemos trasplantar. ¿Estás animada? Sí. Ai, ama. Lasai, maitia, Zu, lasai. Gero arte bihotza. Agur. Uf. Sin el altruismo y la solidaridad de los familiares de la persona que en un momento determinado ha fallecido en un hospital, muchas veces de manera inesperada, no podrían funcionar los programas de trasplante. Pero las decisiones positivas que se toman en ese momento difícil son muy importantes para personas que están en lista de espera, esperando a salvar su vida o a mejorar su calidad de vida. Udane, zure amari izan dutzet, ondo joan dela trasplantea, arazo barik, ebakuntzan, eta hemendik aurrera uste dutela etorkizuna politagoa edukingo dezula. Ya está, Lastana. Listo, amaitu da. Giza eskubideak, emakumeen eskubideak ere badira. 1988an sortu zuen gure parlamentuak emakunde. Egia esan aitzindari izan ginen, ze lehenengoetarikoak izan ginen gai hau jorratzen, eta ez genuen ez esperientziarik, ez erreferenterik. Baina gauza asko asmatu genituen, eta gauza askotan ere asmatu egin genuen. Marko ideologikoa, gero egituratu genuen administrazioa, formatu genuen jendea, eta baliabideak sortu genitun aurrera egiteko gai honetan. Ane, karreretako motorren Euskadiko txapelduna izango da. Ja, beti dabil aldapa beran bizikletarekin kaina ematen. Markelek azkenean bera ametsa lortuko du, ezta? Bai, ilargira joango den lehen musikaria izango da. Naiz eta izarretan askotan egoten den. Ta Ainoa nola? Ainoa lehen neska lehendakaria izango da. Fijo! Nik uste emakunderen lorpena handiena izan dela berdintasunaren legea. Ze horrek markatzen du nundik nora jo behar dugun horretara iristeko. Gauza da ez dela betetzen. Ez dela betetzen behar bezala. Beraz, gure erronka handiena da betetzea lege hori. Gauzatzea lege hori. Samir, nola irudikatu genduen? Bai! Itxasontzi batean biziko da. Munduan zehar aurrera eta atzera. Ekaitz artean olatu erraldoiekin. Samir, gure surf txapelduna. Nekane kazetaria, bai edo bai. Zeba?
beti dena jakin nahi duelako, kuskusera. Hezkuntzak garrantzia handia du honetan. Ze ezberdintasuna ikasten bada, berdintasunare ikas daiteke. Eta gure hezkuntza sisteman izan beharko litzateke ardatz nagusia hezkidetza. Eta horrela, hemendik 20 urtetara gure aurrak jakingo lukete zer dan ezberdintasuna eta zer dan berdintasuna. Unai eta Mikelen helburua ez da lantegi batera joatea. Familia handi bat izeta baizik. Sei ume jarriko eskiet. Bueno ez, 7. Leire eta Jon? Ba, ez da erraza. Biak izatez modernoak dira. Ta zer da moderno? Ba, zuez behintzat. Jarri jezu telefono mugikorrendako super app-ak asmatzen. Ta internet hiperobetzen. Listo. Ta zu, Maider? Ni asmatzailea izango naiz, eta denboraren makina sortuko dut. Zeba? Amets guzti hauek beteko diren jakiteko. Ez dago gaizki aurrak pentsatzea hori dela helburua, ez da, baina oraindik gauza asko aldatu egin behar dira gure gizartean. Eta denon inplikaziorik gabe ez dugu aldatuko. Emakumeok bide bat egin behar dugu horretan. Eta gizonezkoek bere bidea egin behar dute, ze genero sistema honetan desberdin gaude kokatuak bilak. Gure erlazioak askoz demokratikoagoak izango lirateke eta askoz osasuntsuagoak. Beraz, aukera gehiago izango genuke, zoriontsuak izateko. Altxalilia, apexa, pitxilinkaria, atxia-matxia, kalapitxixe, inguma, hizkuntza aberatsa eta egalaria da euskara, eta horren adibide da tximeleta hitza, ia herri beste sinonimo baititu. Ezaugarri bat baldin badago bereizgarri egiten gaituena, beste guztiek ez daukatena eta hori euskara da. Eta euskara galduko balitz, edo zein hizkuntza galtzen den bezala, galduko litzake mundu bat, mundu hau ulertzeko modu bat, eta hortaz konturatzen ez baldin bagera, ez dakite etorkizunean zenbat mundu geldituko diren. Herri honek zoritxarrez izan du halako garai beltz bat, eta kasu honetan hizkuntzari lotuta guztiz dagoena, hori frankismoaren garaia izan da, horrek ekarri zuen, debeku gogor bat ez, eta zigor bat, eta lotsa bat, eta beldur bat, eta horregatik gelditu da belaunaldi oso bat, euskara galdu duena edo euskara barruan izanagatik atera nahi izan ez duena. Hegoaldean mintzat pixka bat buelta eman zaio horri, eta horregatik ikusten ditugu kasu bereziak, etxeetan nun gurasoek ez dakiten euskeraz edo agian ez duten halako errestasunarekin egiten, eta belarri prestak lirateke, eta alderantziz aurrek eskolan jaso dutelako edo bestela jaso dutelako, hau bizi papela betetzen dutenak, eta iruditzen zait debeku hartatik bide pixka bat egin degula, eta kasu politak topatzen dira etxeetan. Miren, ¿qué vas a llegar tarde? Ama, ez ditut zapatilla honak aurkitzen. Zapatillak, que ya te he dicho que están aquí. Urduri zaude bihotxa. Bai, pixka bai. Baina baita pozik ere. Que envidia me dais. Bai, badakit izango bazenu gurek nitorriko zinela. Esfortzu handia egiten duzu egunero, eta hori guztiok hartzen dugu baintzat. Poliki-poliki. Ni poliki-poliki, pero tú, askar, que viene ya. Hizkuntza bat ofizializateak gauza asko esan nahi du agian hegoaldean bizi den jendeak hainbeste apreziatzen ez duena, ez? Iparraldean gaur egun
etxe asko eta askotan alderantzizko kasua gertatzen da. Gurasoak dira aho bizi edo ziren behintzat. Eta seme-alabak ez dira belarri prest ere. Eta hori ofizialtasun ezaren ondorio bat da, ez? Venga, mire, venga! Venga, batorla, venga! Hori, berra, neska! Sekulako martxa! Mire, batorla! Gasteizen ere! Euskara! Nahi baldin badegu, jendeak euskaraz hitz egitea, jendeak sentitu behar du euskarak sortzen dizkiola aukerak berak nahi duen guztia, nahi duen momentu guztietan adierazteko, izan daiteke haserrea, izan daiteke txistea, broma, ziria, eta horretarako hizkuntza bizi bat behar da. Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika! Tipi-tapa, tipi-tapa! Erakundek eman behar dizkigute baliabideak eta jarri behar dute gure eskura dena euskarak aurrera egin dezan, baina erakundeak erakunde eta legeak lege eta ofizialtasunak ofizialtasun, azken finean euskara norbere baitan norberak hartu behar du eta herriak hartu behar du. Eta horrela egingo dugu denok batera aurrera, nik uste dut hori dela modu bakarra. Guztiok bat egitea ezinbestekoa, bakoitzaren nortasuna errespetatzea, motorrak arrankatzeko momentuko aukera, gurea, herrikoa. Korrika! Tipitapa lortzen berezikuna, martxan jartzen hasteko egin zazuplika, ez dugut ezarik elburua dira. Pausuz pausu, gure ritmora. Euskara! Gure ritmora. Gure ritmora. Jaboizko pompak bezala, ametsak lehatu egiten dira batzuetan. Tristea ematen du baina ez da hala. Ametsak desagertzen diren arte bakai dialako amets. Jaio bizi eta hil, baldo zentzuik, ez. Baina guain da gure momentua, gure momentutxua. Eta aprobetxatu behar dugu. Ze hau badoa, eta gore bagoaz, eta ez gehitzuliko. Bizi gaitezen pozik, jolastu, dantzatu, eta egin salto oztopoen gainetik. Opa, Aitor! Igo! Bi urte nitula gaixotu nintzen eta ordutik daukat garuneko paralizia. Normalean jaiotzatik izaten da, baina ni oso originala naizen naiz. Nei geroago etorri zitzaidan birus baten ondorioz. Imaginatu zuen burua puzzle bat dela. Puzzle batek pieza asko ditu ezta? Horietako batzu puzkatzen badira ez dute ondo enkajatzen besteekin. Eta horrek eragin zuen, mugikortasuna galtzen joatea. Eserita bizi naiz, gurpilun aurki bati lotuta. Baina hau ezek geldiarazten. Irakasle ikasketak egin dituen EH1. Magisteritza eta pedagogia. Eta gero antzakia. Eta aktore lanetan nabil. Hezkuntzarena baina gehiago gustatzen zait mundu hau. Erosoago sentitzen naiz eta hobeto pasatzen dut. Laguntza behar dut gauza askotarako. Adibidez, goizean nien naiz jaikitzen. Ni jaiki egiten haute. Nien naiz jantzen, ni jantzi egiten haute. Gauzak sinplena niretzako ezinezkoa dira. Baina beste batzuentzat asko zailagoa dianak egiteko gaitasuna badet.
bakoitza berea. Gaina noak ez du laguntza beha. Kaixo, Aitor, ongi etorri. Kaixo. Aurrera, aurrera. Utzi zazu maleta hortxe. Bai, Etxea erakutsiko dizut, ados? oso ondo. Begira, hemen dagoen hau, jon da. Aha. Kaixo, Aitor, ongi etorri. Hemen nabil egin beharrekoak antolatzen. Etorri nirekin, hemen komuna daukagu. Berria. Aha. Ondo. Hemendik jarraituta berriz, sukaldea. Jangela zabal batekin. Batenok elkarrekin bazkaldu eta afaldu egiteko. Wow. Hemen, telebista handi bat. Pelikula gustatzen? Bai. Bai? Gaur hemen ongizateei buruz ari gea, baina ezin da herri baten ongizateaz hitz egin. Batzuen eta besteen arteko ezberdintasunak handia badira. Ezberdintasunak aldendu egiten gaitu. Eta aukera berdintasunak batu. Gizarte zerbitzuak izatea oso garrantzitsua da. Ze honek egiten du posible herritarren arteko kohesioa. Bueno, eta aukera berdintasuna. Hemen ez diren logela. Zure pixukidea izango da esti. Orain momentu honetan piztinan dago. Ondo. Eta hau izango da zure logela. Polita, ez da? Bai, oso polita. Eta hemen Javi eta Martxele logela dago. Aha. Ondo. Ba, hoxe da etxea. Etxe polita, ez da? Bai. Baina badakizu. Zue gabe litzake ezer izango. Noski. Hori bai. Hemen arau nagusi badaukagu. Maitasuna eta errespetua. Ados. Eta dozer gauza behar izan ezkero, badakizu. Hemen dago Jon, eta gu ere hemen gaude. Oso ondo. Eskerrik asko. Ba besterik ez? Muxu bat? Mua, mua. Tori zure giltzak. Primera. Eta hemen, hasten da zure abentura berria, Aitor. Agur? Agur. Denok behar dugu duintasuna eta autonomia gure ametsak betetzen saiatzeko. Herri bat balin bagara, danak egon behar dugu lotuta eta laguntzeko prestez. Bizitzan bezala, kirolean ere ez gara lortzen duguna, gainditzen duguna baizik. Kirola definitzean niretzako ez da batera erresa. Urte asko daramat futbolean eta niretzako kirola, aisialdirako aparte, beste gauza batzuetarako balio du, mugak gainditzen ditu, ez? Sortzen duena kirola da jendea elkartzea, jendea ezagutzea, eta leku desberdinetatik datozten jendeak sentimendu berdina izatea momentu horretan. Baltzuaz, Nadet. Bai, bani joa, zase preparatzeten lehenu eta... Azken entramentua, no? Bai. Animo, ondo zuazteta. Venga, gero arte. Aio! Agur! Horratzea! Engantxa hori! Aiba, hor! Atake batian, atzea! Xuka, batea, aman horre! Xuka horre! Gabor estribor! Euskaltzaleak niretzako onenak dira, ez? Kopako semifinala bukatu zenean, gu ospatzen ari ginen finalera iritsi ginela. Aitor Zabaletaren armaiera hurbildu ginen, eta beraiekin egon ginen abesten, eta Sevillako jokalariak hurbildu ziren, eta askok esaten zuten esaldi hau, ez? Los vascos sois otro rollo.
Aita! Hau Porio! Haupa! Ondo! Aporio! Bai. Haupa! Txikitan ez naukan emakume referenterik ez. Erosten nuen kamiseta beti mutilen izena neukan jarrita, eta gaur egun adibidez niretzako neska txiki bat, eduki dezake referente bezala emakume bat, talde bat, eta niretzako hori gizarterako oso garrantzitsua da. Kaixo, zemuz? Urduri. ¡Hau poneska! ¡Hau porillo! ¡Venga, neska! ¡Atate! ¡Y lánzate, ¡Ahora! ¡Izquierda! ¡Marganetti! ¡Ahí va! ¡Ir! ¡Raico! ¡La acaba, ¡Acábale! ¡Ánimo! ¡Aurrea! ¡Largo! ¡Largo 6-7 a Rau! ¡Sari! ¡Va! Oso erdi guaz, nahi eta takia! Garbi ja eta disfruta Arrau nirekiko! Azkeneko estropadata, ¡Hau porillo! ¡Marca de final! ¡Ahora, lazo ahí, ahora! ¡Ahora! ¡Va! ¡Equipo! ¡Va! ¡Va! ¡Equipo! ¡Uria da, ¡Va! ¡Venga, neska! ¡Equipo! ¡Historia, hostia! ¡Zutatu! ¡Buka! ¡Máquina! ¡Sari! Egia da, gu kopa irabazita, kriston oihartzuna egin dela, eta, orain fruitua jasotzen ari garela, ez? Neri gustatuko litzaidake beste kiroletan ere gorakada hau ikustea, baina hori ikusteko herria berdegu eta denen laguntza berdegu. Mundura zabalik egoteko egoekin, baina iparra ez galtzeko sustrai sendoekin. Osasuna, kultura, hezkuntza, honek guztiek gizarte baten ongizate mailan neurtzeko balio dabe. Baina hori posible egiteko zergak behar dira eta gastu publikoa behar da. Beraz, ongizate mailan liderrak gura badugu izan, ekonomian bebai liderrak izan behar gara. Lanpostuak sortzen dabezan enpresak behar doguz, eta enpresa horrek zenbat eta punteroagoak izan, asko sobe gizartean entzat eta ongizatean entzat bebai. Mikel, tomatek ekarri bale? Bai, gainera gaur aste artea izan da, ederrak egongo dira. Azokatik pasako zara orduan? Bai. Egunon, Mikel. Gaur azpeitian 16 gradu daude eta lainotuta dago. Txaketa bakero urdina. Gaurko aproposa, Mikel. Guapo zoaz. Ni beti. Gero arte bihotza. Juka, torri hona, venga, plazen plazara. Euskadiko enpresa ereduak aldatu dira. Eta euren prozesuetan teknologia barriak sartu dabez, eta gaur egun, esan daiteke, posible dela Silicon Valleyeko enpresa hoiekin lehiatzea gure herritik. Adimen artifizialean liderra den enpresa batean egiten dut lan, eta ondo ezagutzen hor Google eta Appleen lantaldeak adimen artifizialean aritzen direnak, eta esan behar dut gure lantaldea eurena bezain ona dela edo batzutan hobea.
Gure lantaldearen oinarria Euskal Herriko unibertsitateetan edo zentro teknologikoetan formatua izan da. Gaur egun, gure lantaldea bertoko ikertzaileekin, zein kanpoko ikertzaileekin sortuta dago. Mikel, nire azken orduko datuek ohiko bidea obrengatik moztuta dagoela adierazten dute. Hobe duzu 5 metro barru eskumako kalea hartu. Luka, kale txikitik, venga! San Francisco bizitzea izugarria dela esaten didatenean, beti pentsatzen dut honek ez dau Euskal Herria ezagutzen. Zenbat eta mundu gehiago ezagutu, argiago dut gure bizi kalitatea onena dela. Egiten dugun lan guztia, gure ikerkuntzak, gure teknologia, gure industria, gure ekonomia, zentzua izango dau, pertsonen bizitza hobetzeko balio badau. Ario, oso. Atxarte baserriko mermelada. Barazkia, tomate gorria. Mikel, bazatoz txokora. Ezin. Lehenengo lana eta geho parran da. Bale, artista. Luka, bale, Neiko. EITB urteotan Euskal Herriko lehioa izan da, gurea kanpora kontatzeko eta kanpokoa guri gerturatzeko. Gure hizkuntzarekin ere lotura handia du EITB-ren sorreraren beharrak, ez? Telebista espainola bakarrik zegoen eta gure hizkuntza normalizatu zedin medio propioak behar genituela oso argi zegoen, ez? Bai, 2 minututan naiz, Bai, berehala. Orain arte. Herri batek edo komunitate batek simboloak, erreferenteak eta kontakizun propioak behar ditu. Hoiek sortzeko, indartzeko komunikabideak oso dira garrantzitsuak. Kaixo. Prest, grabatzen? Hi, where are you from? Hello, I'm from Belfast. And what do you think about this festival? It's been good so far. We're just camped up there and I think it's really well organized. And yeah, that's it. Okay, enjoy it, thank you. Aurrerapen ikaragarria izan zen, EITB-ko informatiboek korresponsari sarea sortu zutenean. Lehioak bi zentzuetan funtzionatzen du, ez? Guk gure kontakizunak gerturatu dezakegu munduko edozein iskinetara eta munduko edozein bazterretan gertatzen diren albisteak ere gure kazetariek ekartzen dizkigute eta kontatzen dizkigute guri, ez? Hola, Salvador, lehenik eta 1000 esker guri tartetxo bat egiteagatik. Eskerrik asko zuei. Konta iguzu, ze suposatzen du euskal talde batentzat horrelako jaialdi batean jotzeak batetik eta bestetik artista internazionalekin oholtza partekatzeak. Bueno, alde batetik privilegio handia sentitzen dugu, azkenean talde gutxik daukate hemen jotzeko aukera, eta guretzat, gure txikitasunetik, azkenean handi egiteko aukera bat ematen digu. Jende internazional batek gu ikusteko aukera izango duelako. Altu, 1000 esker eta zorte hon aurrerantzean. Eskerrik asko, zuei. Ezakit nagoen egan egiteko prest, lurretik altxagabe.
Oskalo sustraen babesteko behar horrek. Gaur egungo gazteek beste era batzuetan kontsumitzen dituzte informazioa eta beste nolako edukiak, ez? Eta beraz, niretzat hor dago erronkarik nagusiena, ez? Eduki erakargarriak sortzea publiko berri horiek bereganatzeko. BBK Lifeen 13. edizionetan aurrera egingo dugu. Izan ere Euskal Telebistaren ikusentzuleentzat erreferente bilakatu den jaialdi hau hasi besterik ez da egin. Dagoeneko irratia edo telebista nahi eran erabiltzen ditu jendeak. Eta horrekin batera publiko berriak etorri zitzaizkigun. Herri baten komunikabideak beti ulertzen zuten beraien publiko naturala, beraien inguruko publiko hori zela, ez? Eta inoiz ez genuen pentsatu Renaultik edo Txiletik ikusi edo entzungo gintuztenik, ez? La seguridad, la confianza son pilares básicos de cualquier sociedad que tenga como destino ser libre. Gracias a mi deporte he viajado por todo el mundo. Suelo compartir con las familias su dureza de vida, su comida. La verdad que ahí es donde verdaderamente te das cuenta de lo afortunado que eres de haber nacido un palmo arriba, un palmo abajo en el mapa. Enamorarse de Euskadi es muy sencillo. Solo tenemos que mirar a nuestro entorno para darnos cuenta que somos unos privilegiados. Apa, goraino egotzeko asmotan ala? Bai, printzipioz bai. Ba, kontuz, atzoko euriarekin da labankor dago eta. Bai, eskerrik asko. Bueno, zaindu geurea, Bai. Agur. Hace casi 40 años, con el desarrollo del Estatuto de Gernika, se creó la Ertzaintza. Como su propio nombre indica, Ertzaina, cuidador del pueblo, sería desde ese momento el órgano competente de interferir en los conflictos entre el pueblo y sus gentes. Ze paso da? Arria, bustita zauen, labandu inaz. Hanka hori. Honek ez dago etxura honik, Uste dut azurrak apurtu dozula. Así que zaitxe mobiru, deitxu ingo zure bilatorriko die. Pero la Ertzaintza no trabaja sola. Está coordinada por el 112 en conjunto con el resto de servicios públicos. Zure kokalekua argia eta zehatza da. Erreskate operatiboa berehala jarriko da martxan. Aguantao, Aguantao. Para la persona que está en apuros, desde que llama al 112 hasta que el recurso acude en su ayuda, la percepción de ese tiempo es muchísimo mayor. Por eso hay que reducirlo al máximo. Es vital para la gente que está en apuros. Hoy en día contamos con unos medios tecnológicos y de geolocalización, así como de un grupo de personas perfectamente preparadas y cualificadas dentro de la Ertzaintza para poder afrontar una situación de riesgo en un sitio de difícil acceso en mucho menor tiempo que años atrás, con lo que las probabilidades de éxito se incrementan.
Bidaiatzea gustoko dut. Etxekoa dudana motxilan jasoz, bidean gurea elkarbanatuz, eta kanpoan jasotakoaz gurea elikatuz. Nik herri bat ez dut irudikatzen hezkuntzarik gabe, osasunik gabe, azpiegiturik gabe, baino kulturarik gabe ere ez. Pertsonaren garapenerako, gizataldearen garapenerako ezinbesteko tresna bada. Eta era berean, herri baten adierazpidea ere bada. Herri batek, pertsona batek nola idazten duen, nola kantatzen duen, nola dantzatzen duen, hori bada baita ere herri baten izaeraren lekuko. Azken finean kultura bada gutako bakoitzari egiten diogun opari bat. Ez nuen espero, ze ondo ama. Merezi duzu Maitea, 16 urte behin bakarri beteko dituzu eta ospatu egin behar da. Ja, eta kontzerturako Adrianekin joan beharrean, hobe gu biok elkarrekin joatea, ezta? Bueno, orain ederra da Unai, baina zure biolin astapenak... Bai, elkarrekin gozatu dugu musika Maitea. Ja. Kaixo, eskerrik asko. Euskal kulturak erreferente asko izan ditu eta ditu gaur egun ere bai. Txillidak esaten zuenean sustraiak lurrari oso lotuak eta oso indartsuak izan behar ditugula adar luzeak izateko. Edo Oteizak esaten zuenean unibertsal izateko modu honena gure sustraietan sakontzea dela, ezta? Eta nik uste bi pertsona hauen, bi esan hauek oso ondo adierazten dutela zer izan daiteken euskal kultura eta ni behintzat haiekin asko identifikatzen naizen zuenetan. Ama, hori ez alda? Bai, Trebiño zuzendaria joan zaitezari Unai. Bai? Bai, aprobetxatu motel. Kaixo, Robert. Kaixo, how are you? Fine. It's a pleasure to meet you. It's a great pleasure to meet you. Have you been to this concert before? Yes, I love music and I also play violin. Oh, that's amazing, fantastic. I'm really happy to know you. I hope you enjoyed the concert as much as me. Thank you. Thank you. Enjoy the concert. Etorkizunari buruz uste dut erronka oso garrantzitsuak dituela herri honek kultura arloan. Horietako bat esango nuke kultura bera, sormena eta hezkuntza lotzea. Kultura gizakiaren, pertsonaren formaziorako, espiritu kritikorako, komunikaziorako tresna oso garrantzitsua da. Sortzailei buruz ari geranez, oraindik ere batzutan erantzun behar diogu galdera bati, ezta? Eta zertaz egiten duzu lan. Eta esaten duzunean dantzaria zerala edo dantza konpainia batean lan egiten duzula, hurrengo galdera, baino eta gero zertaz egiten duzu lan, ez? Nik uste hori badala zerbaiten adierazgarri. Kultura gauza asko da, herri baten adierazpidea bada, herri baten espresioa bada, horri bide eman behar zaio, baino baita ere bada lanbide bat. Gainera ez sortzaileena bakarrik, baizik eta sortzaileen inguruan eraikitzen den ekosistema oso batena. Honek ere herria egiten duelako eta industria eta ekonomia ere egiten duelako.
Auzolanean bizi nahi duen herria da gurea. Denon ongizatea izanik helburua. Taupada anitzek osatzen dute gure herria. Nirea. Zurea? Gurea. Gurea. Eta orain, milioika taupada bat eginda, Herri honen sinfonia hastear da. Thank you.